Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Emaiguzu jauna, zure borondatea kunplitzeko indarra. Beti gure egunetan, gero eta zure eliza gero eta santuagoa eta gero eta ugariagoa izan dedin, Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zenbakien liburutik. Egun haietan, menditik itsaso gorrirako bidea hartu zuten israeldarrek. Edongo lurraldea inguratzeko asmoz, baina herria bideaz nazkatua, gaizki esaka hasi zen Jainkoaren eta Moisesen aurka. Zertarako atera gindu zuen Egiptotik, basamortuan hiltzeko, ez dugu ogirik, ez urik, eta asperturik gaude mana delako janari kaskar honekin. Jaunak suge pozoitsuak bidali zizkion herriari, eta haien ziztadaz Israeldar asko hil zen. Orduan, Moisesen gana joan eta esan zioten, pekatu egin dugu, jaunaren eta zure kontra, gaizki esaka arituz. Erregutu jaunari sugeak gugandik urruntzeko. Erregutu zion Moisesek herriaren alde, eta jaunak esan zion, egizu brontzezko suge bat, eta ipini aga baten muturrean. Sugeek zizta egindako guztiak, brontzezko sugeari begiratzean sendatu egingo dira. Egin zuen Moisesek brontzezko sugea, eta agaren muturrean ipini zuen. Eta sugeren batek norbaiti zizta egiten zionean, brontzezkoari begiratzean sendatu egiten zen. Jaunak esanan, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotz ona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Garai hartan, Jesusek fariseuei esan zien, ni banoa eta nire bila ibiliko zerate, baina zuen pekatuan hilko zerate. Ni noan tokira, zuek ezin zerate joan. Orduan, entzuleek esan zuten, bere burua hil beharrote du. Horregatik esan ote du ni noan tokira, zuek ezin zerate joan. Jesusek jarraitu zuen, zuek behekoak zerate, ni goikoa naiz. Zuek mundu hontakoak zerate, ni ez naiz mundu hontakoa. Horregatik esan dizuet, zuen pekatuetan hilko zeratela. Izan ere, ni naizela sinisten ez baduzue, zuen pekatuetan hilko zerate eta. Orduan, esan zioten, nor zerazu? Jesusek erantzun, hasieratik esaten ari naiz,
badet zuetaz zer esanik, eta zer gaitzetxirik asko. Bialdu nauena fidagarria da, eta nik ari entzun diodana horixe bera esaten diot munduari. Haiek ez ziren jabetu, aitaz hitz egiten ari zitzaiela. Jesusek beraz esan zien, gizonaren semea jasoko duzuenean, orduan jakingo duzue ni naizela, eta ez dudala nerez ezer egiten. Aitak erakutsi didana bakarrik esaten dudala baino. Ni bialdu nauena nerekin dago. Ez nau bakarrik utzi. Harek atsegin duena egiten dut eta beti. Jesusek gauza hauek esan zituenean, askok sinistu zuten berarengan. Jaunak esanan, eskerrak zuri jauna. Bi kontu aipatuko ditut, gaurko Jangoikoaren hitzaren inguruan, gaurko irakurgaien harira. Hain zuzen ere, lehenengo irakurgaian agertu zaigu Moises eta Israel herria basamortuan, Exodoan, Egiptotik Jangoikoak agindutako lur santura egin zuten ibilbide hartan. Eta ibilbidearek nolabait ere badu Garizumarekin nolabaiteko zerikusia. 40 egun Garizuma, 40 urte izan du ziren, baita ere Jesusek 40 egunez barau egin zuen gero, baina azken finean 40 zenbaki horrek badu halako esan genezake esan nahi berezi bat bezala Biblian. Eta 40 urte horietan gora bera asko eta Exodo liburuan agertzen zaizkigu. Eta une askotan herria nekatu, herria nazkatu, herria esan genezake herriak amore ematen zuela bezala. Hau da, galtzen zuen herriak Jangoikoarengan zeukan konfiantza. Eta esan genezake hori dela ezinbestekoa. Jangoikoarengan konfiantza eukitzea. Jangoikoak nahi du guk berarengan konfiantza eukitzea. Eta herriak askotan galtzen zuen, desesperatu egiten zen herria. Eta une horietan, nolabait ere, Moisesen kontra hasten ziren, Jangoikoaren kontra, une baten baita urrezko zekor bat egin zuten, beste olako zeak. Eta gaurko lehenengo irakurgaian horietako pasarte bat agertu zaigu. Eta esaten du, garai hartako idazteko mentalidadearekin, Jangoikoak suge pozoitsu batzuk bidali zizkiela. Suge batzuk egongo ziren, eta baino ez dugu pentsatu behar zuzeneko zigor bat bezala. Baizik eta suge batzuk bazeudela, eta herriak bere buruarengan konfiantza jarrita eta Jangoikoaz ahaztuta, une hartan, sugeak agertu ziren hartan, esan genezake, ohartu zela laguntza behar zuela. Bakarrik ezin zela ibili. Eta horregatik jo zuten Moisesengana, eskatuz berriz ere Jangoikoari bere bitartekaritza, bere laguntza. Eta Jangoikoak erremedio eman zion brontzezko suge bat egiteko, haga baten muturrean jarri, eta hari begiratzen ziotenak sendatuko zirela. Esanez bezala, modu hortan, hari begiratuta, Jangoikoarengan konfiantza agertzen zutela. Horixe da, gaurko lehenengo irakurgaian agertu zaiguna. Eta gaurko evangelioan, hain zuzen ere, Jesusek fariseuekin halako elkarrizketa izan du gaurko evangelio hontan misteriotsu samarra. Baina, esanez, ni noan tokira, ez zaitezke etorri eta holako batzuk. Baina, bukaeran gauz bat esan du, lehenengo irakurgaiarekin zerikusia badaukena. Eta Jesusek dio, ni jasoko nautenean, orduan sinistuko duzue ni naizela. Eta, hain zuzen ere, profezia bat egiten ari da Jesus. Hau da, gero, etorkizunean, gertatuko zen errealidade bat aldez aurretik iragartzen ari zan. Eta zan, bera gurutzean altxatuko zutela.
Esan ez bezala, eta lehenengo irakurgaiarekin lotuz, Jesusi gurutzean begiratuz gure salbazioa aurkituko degula. Berak gurutzean bere maitasuna agertzen baitigu. Berak bere bizia eman baizun guri salbazio ekartzeko, guri jangoikoaren grazia ekartzeko, eta ez nola nahi, baizik eta bere maitasuna azkeneraino ere demostratuz, erakutsiz. Horregatik, pentsatu beharra daukagu, edo nik bintzat ikasbide hau ateratzen dut gaurko irakurgaietatik, ezinbestekoa degula gure konfiantza jangoikoarengan edukitzea. Ez beste ezerengan. Gure garai hauetan ikusten da baita ere jangoikoaren premia daukagula. Esan genezake behar deguna da halako humiltasuna, ez harrokeria, ez bai, dana gure eskuetan balego bezala, dena halko bagino bezala ohartu beharra daukagu, bai pertsonalki, pertsonak ahulak eta mugatuak geralako, eta gure bizitza ez delako beti erekoa, eta baita sozialki ere, gizarte bezala eta mundu bezala. Jangoikoak egin gaitu, bere eskuetan gaude, eta bere premia daukagula. Jangoikoa ona da, jangoikoa errokitsua da, jangoikoak maite gaitu, eta nahi du guk berarengan konfiantza beti jar dezagula. Eta orain, gure eskariak egingo ditugu. Beti bezala, egunero bezala, eskatuko dugu gaixori dauden guztien alde. Bereziki koronavirus gaitz honek jota gaixori dauden guztien alde. Jangoikoak lehenbailen osasuna eman dezaiela. Eskatuko dugu osasun munduko langile guztien alde, lanen ari direnak, edo gaixotu direnak, animoak, indarra, osasuna eman dezaizkiela jangoikoak. Eskatuko dugu baita ere, garai hauetan triste, desanimatuta dauden guztien alde, eta baita ere denon alde arki dezagula eta berreskuratu dezagula, edo sendotu dezagula jangoikoarengan daukagun gure konfiantza. Baita ere gure hildakoak hartuko ditugu gogoan, gaurko meza santuan bereziki, gomendatuko ditugu alde batetik Kustodia Ruiz, Beteluko botikaria dan Angelinesen ama, eta Korrikiko Felipe Goikoetxea, baita ere jangoikoak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Hartu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Jauna, adiskidetze sakrifizio hau eskaintzen dizugu, bere eta zure maitasunean barkatu arren gure pekatuak, eta eraman gaitzazu beti gure bihotzak zurearengan eukitzera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu jangoiko alguztidun beti ireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure
jauna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, bereziki, Custodia eta Felipe. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emai guzu bakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Jauna, jainko guztialduna, arren eskatzen dizugu, zure misterio santuetan parte hartu dugunok, zeruko aintzara iritsi gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedinka zaintzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Gure bihotzak hartu itzazu, gorde gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, gorde gaitzazu zerutik.